Yeah. Zuak bitan egindik bisita gau Tabiluzik harrapatu hau bitan Ezkutan leku biliari intzen Eta ez dukazteko aukerarik Zein auskorra aizen, zein auskorra naizen Zein auskorra garen Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorra garen. Izuak nire gatik egindik galde, begiak izten saiatu aizeta ezin. Ez duk sekula izan, iesbide maparik. Sekula izan irabazle plantarik Zein euskorra aizen Zein euskorra naizen Zein euskorra garen Zein euskorra aizen Zein euskorra naizen Zein euskorrak garen Uertze batean itzultzeko errandiok izuari Gaur ez dukela barentzat barren kura bertzerik Eta antxe utzi jau berriro bakarri Antxe utzi hau, berriro bakarri. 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 Berriro bakarri. Aizen, zein euskorra naizen, zein euskorra garen Zein euskorra aizen, zein euskorra naizen, zein euskorra garen Ori. Ez da zergatik. 5 euro.